El Salvadorren aldaketa igarri eman die, bentsepai, da kalin ezin ibiliteko herri bat izatetik, lasai ibiltzen herrialde bat bihurtu dela. Eta hori urte oso gutxitan, ez? Gauzek ondo eta gaizkit eta nahi egingo zin, baina hori benetan gertatu da. Benetan gertatu da. Eta orduan, oin bigarrengo bide bati heltzeari juste. Eta oin egin da pixete bi urte hauetan egin da, famoso Salvadorrez, kanpoa, nahi txauratik. Eta behaien joko politiko berezi honetan, dan eskerratik datorren bat da, eskubile hemen da, besti hemen da, eta behaiek izaten dute eskerrez eskubi, jakin berdala, herri izaten gehiago, eta gertatzen den gauzei danak elkarregin aurre egiteko bidiek lantzi dela helburua, pixka bat, esango duke kristautasunezko jokabide bateko bizilen oinarritzen dute behaiek. Eta lotu egiten dute baina ere, espiritualidadeekin, hoi baitan antzako irikiteko herrialdia dela, diote, baina badute sinismen hori, ez? Buruzagilek. Da zein da sinismen hori. Da, bat egiten dienien jainkoen gidaritzekin eta jainkoen jakiturekin, gauzak ondo ertetzen dutela. Zaten da nien jainku lagun zaten da nien, ez? Hoi izan da, guk jainku lagun bihurtzen da nien, nola, benetako jokabide egoki bat dakeguleko, gauzek ondo ertetzen dute. Eta hoxe da ikasketa handi bat, ez? Salvadoreko herrile, kristautasun diferente asko daude, baina badu pentsakera kristau bat. Eta orduan, behaien asmua, kalien askatasunez ibiltzeko asmo hori benetako izan da, eta benetako hori eskaini diobe bizileik, eta bizileik beak bideratu du gobernu hau eta aldaketa guzti hauek emaitza hori gerta dadin. Eta horretik behaiek izaten dute, Bukelen ahotik, ez? Por la guía de Dios y por la sabiduría de Dios. Eta ongizarte bide bat emango jo beha ziri, eman diote, behaiek ginez gaina juramentu mogunda guztiz, ez? Horri heltzine dio bela, ongizate hori gertada din behaien herrialde hortan.